Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu jarraitutasun teorema batzuk. Lehenengo jarraitutasun teorema da Bolzanoren teorema. Eta Bolzanoren teoremak esaten du. F isa funtzio bat jarraia bada A eta B tarte itxian, eta horrez gainera FA eta FB kontrako zeinukoak badira, hau da, A puntuan hartzen duen balioa funtzioak eta B puntuan funtzioak hartzen duen balioa zeinu kontrakoak badira, hemen positiboa da eta hemen negatiboa da, orduan existituko da puntu bat A eta B tarte irekian, non ebakiko du funtzioak abszisa ardatza, hau da, funtzioak C puntuan hartzen duen balioa, FC izango da 0. Beraz, hemen positiboa baldin bada adibidez funtzioa eta hemen negatiboa hartzen duen balioa, nahita nahiez ebakiko du ardatz horizontala punturen batean, eta deitu dugu C. Hemen daukagu beste adibide bat. Hemen daukazute funtzio bat, jarraia dena A eta B puntuen artean, A puntuan funtzioak hartzen duen balioa negatiboa da, eta B hartzen duen puntua positiboa da. Beraz, jarraia denez A eta B puntuen artean, funtzioa pasako da, nahita nahiez, abszisa ardatzetik. Kasu honetan, 3 puntutan ebakitzen du abszisa ardatza. Hau da, FC azpi bat, FC azpi eta FC azpi 3, 0 izango dira. Ondoren daukagu, bigarren jarraitutasun teorema. Darboxen teorema deitzen dena, edo bitarteko balioen teorema. Eta honek esaten du. Funtzio bat jarraia baldin bada A eta B tarte itxian, eta FA eta FB puntuen artean, balioen artean, K balio bat hartzen badugu, bi balioen artean hartzen badugu K balio bat, orduan, A eta B tarte itxi horretako punturen batean, gertatuko da funtzioak hartzen duen balioa C puntu horretan izango dela K. Beraz, egongo da balioren bat hemen, abszisa ardatzean non funtzioak hartzen duen balioa da K. FA eta FB balioen artean dagoena. Hemen, bigarren adibidean, ikusten duzue gauza bera. Hemen daukagu A eta B tarte itxi bat, eta hemen funtzioak A puntuan hartzen duen balioa da FA barkatu, eta hemen B puntuan hartzen duen balioa da FB. Beraz, hartzen badugu FA eta FB balioen artean K balio bat, ba funtzioak punturen batean A eta B artean, kasu honetan, 3 puntuetan, gertatzen da FC azpi bat, FC azpi bi eta FC azpi 3 direla K. FA eta FB balioen artean dagoen balio bat. Beraz, ondoriozta dezakegu, funtzioak FA eta FB balioen artean dauden balio guztiak hartuko dituela. Hemen eta hemen hartzen du balio guztiak, hemendik hona funtzioak. Eta bukatzeko daukagu, hirugarren jarraitutasun teorema. Bolzano-Weierstrassen teorema. Honek esaten du, funtzio bat
jarraia baldin bada A eta B tarte itxi batean, orduan A eta B tarte horien artean dauden bi balio egongo dira, nun funtzioak hartzen duen balio maksimoa eta nun funtzioak hartzen duen balio minimoa. Hau da, f, c balioa handiago edo berdina izango da f isa. Isa izanik tartearen balio guztiak A eta B artean. Eta funtzioak D puntuan hartzen duen balioa izango da balio minimoa. Da, fd izango da txikiago berdin f isa. Nun isa izan daiteke edozein balio A eta B tartean dagoena. Bai? Beraz, fc izango da balio maksimoa eta fd balio minimoa. Bigarren adibide honetan daukazute A eta B tarteen artean hartzen ditugu adibidez hemen balio maksimoa eta hemen D azpi bat eta D azpi bi deitzen ditugun balio minimoak. Bale? Hau da, jarraitutasun teoremei buruz jakin behar dezutena.